Saio honetan ikusiko dugu nola izan gurasoen email guztiak etiketa batean Gmail. Ziur aski guraso guztien emailak Excel batean edo Google kalkulu horri batean izango dituzu. Zabaldu hori eta egingo duguna izango da guraso guzti horien emailak kopiatu gero itxasteko beste horri batean. Aukeratuko ditugu guztiak eta kopiar. Gero zabalduko dugu horri berri bat. Eta horri horretan edo zein lekutan zertatuko ditugu edo itxatziko ditugu email guztiak. Orain, behar badaba patxintzia pizka bat izan behar, baina gero ulergarria izango da. Bakoitzari gehituko diogu atzetik, koma, espazio eta OR maiuskula. Joan algara, banan egiten horrela, koma, espazio, OR, edo momentu batean, batetik kopiatu aldugu zatitxori, kontuz hartu bakarrik koma eta OR, kopiatuko dugu hori, eta joango gara itxasten guztietan amaieran. Banan, kokatuko gara atzean barra horretan, eta hor esango diogu beti itxatzi. Guztiak egina daudenean, ziurdatu ondo daudela guztiak, koma, espazio, OR maiuskula, egingo duguna izango da kopiatzea helbide guztiak. Kopiatuko ditugu, eta orduan bai, joango gara gure Gmailera. Gure Gmail horretan, gogoratu, geneukan eginda ikasle etiketa bat, eta horien egingo dugu beste etiketa bat. Gurasoak. Sakatu gehiago, sortu etiketa, eta jarriko dugu gurasoak. Sortu. Eta aurretik egin dugun moduan, beste ariketa batean egin dugun moduan, orain egingo duguna izango da iragazki bat. Horretarako gogoratu, ezarpenetara joango gara, eta ezarpenak aukeratu. Kargatzen denean, hartuko dugu iragazkiak eta helbide blokeatuak. Eta hor bertan, sortuko dugu iragazki berri bat. Zeintzu dire gorleak? Justu guraso guztiak kopiatu ditugunak. Orduan egin behar dugun gauza bakarra da, hemen igorlean itxatzi kopiatu ditugun helbideak, ziurtatu alduzu berriro OR dagoela guztietan jarrita espazioarekin, eta aurrera egingo dugu, sortu iragazkia. Zein etiketan? Esango diogu, orain, ikusi dugun etiketan. Aukeratu etiketa, gurasoak etiketa. Hemen beste bi aukera daude, saltatu sarrera ontzia, ez gordetzeko sarrera ontzian, baizik eta zuzen gordetzeko etiketan, baina normalean hobe izatea sarrera ontzian baitare ikusteko ailegatzen den momentuan. Edo aplikatu iragazkia beste 6 elkarrizketetai. Badaukagu 3 mezu ikasle zelo batenak, beste 3 mezu ikasle zelo birenak, orduan 6 mezu daukagu horretik etiketatu gabe. Baina utziko dugu hori, gero ikusteko nola naiz eta ahaztu berriro aplikatu alde. Bueno, jarri dugu etiketa gurasoak, sortu iragazkia. Baldin bagoaz, ikusiko dugu ja gurasoak etiketan, oraindik ez dago zer, ez diogulako aplikatu bestei. Egingo dugu froga bat. Joango gara ikasle 0 bat kontura, eta hortik bidaliko dugu mezu bat. Lehenengo froga, enviar. Gure kontura joaten ba.
ikusiko dugu mezua ailegatu dela. Badago sarrera ontzian, eta badago baitare gurasoak etiketan. Bueno, orain egingo duguna izango da aplikatzea, ahaztu ditugu hemengo mezuak etiketa horretan, gurasoak etiketan sartzea, basartuko ditugu orain. Horretarako jango gara berriro ezarpenetara, ezarpenak berriro, eta iragazkiak eta helbide blokeatuak. Orain bilatu behar dugu egin dugun iragazkia. Eta hemen dago. Ikasle 01, ikasle 02, pipipipin, guztiak joango dira etiketa horretara. Orain editatu egingo dugu. Editatu egingo dugu, eta lehenengo lehioan ez dugu zer egingo, orduan jarraitu. Eta orain bai, lehen aplikatu ez dugun elkarrizketa aplikatuko dugu. Sakatuko dugu orduan aplikatzeko elkarrizketa guztiei, eta egingo dugu eguneratu iragazkia. Sarrera ontzian badaude mezu guztiak, eta gurasoak taldean ja ikusten dugu 7 ere daudela, guztiak. Hemendik aurrera jasotzen dugunean guraso baten emaila gordeko da bai sarrera ontzian, bai gurasoak etiketan. Horrela, oso ondo izango ditugu antolaturik gurasoek bidaltzen dizkiguten email guztiak.